bereziki Azkoitiko alkate orde eta udal agintariei eta herri ordezkari zareten guztioi. Eskerrak ematen dizkizu eta azkoitiarrei egin diguzuen harrera gozoarengatik. Badakizue, aiar gazte bat hildala lan istripu baten ondorioz. Makurra da gero bizitza aurrera ateratzeko lanera joan eta bertan bizitza galtzea, minutu bateko isilunea egingo dugu, bere etxekoei gure elkartasuna adieraziz eta noski lan istripua salatuz. Ohorea da guretzat bilkura irrikari honetan parte hartzea. Batzar Nagusien jatorriarekin lotura dituen herririk baldin bada, gurea da, Azkoitia. Gaurko bilkura honek, herri honen historiarekin eta tradizioekin aurrez aurre jartzen gaitu. Iragana gaurkora ekarriz. Udaletxe honetan, Batzar Nagusien osoko bilkura egitaria. 2010an, urriaren 28an berriz, Santakutzen bildu ziren Batzar Nagusiak osoko bilkura egiteko. Bazarten, 2007 urtean, urriaren 21an, egindako azken Bazarteko batzar berezia aurreitzeko. Erdiaroan eta aro modernoan, Azkoitian biltzen baiziren Gipuzkoako agintariak, Bazarteko zelaietan eta Santakutzeko ermitan. Santakutzen egindako batzar bereziaren azken akta 1685koa da. Ordutik aurrera, Rifitaren konbentu bihurtu zen ermita eta Azkoitian bertan edo Olatzeko ermitan Azpeitian egin zituzten Bazarteko batzar bereziak. 1970an, Enrique Laugarrenak Gipuzkoako foruak onartu zituen. Eta hura da, Isabel Katolikak Gipuzkoako hermandadera, Bazartera, 2 ordezkari bidali zituen erreginari leialtasuna eskatzeko. Hurrengo egunean, foruen babesa eta onespena zin egin zituzten Bartolome de Zuloagak eta Anton de Baenak erreginaren izenean. Horrelako pasadizo historikoak gogora ekartzea garrantzitsua dela uste dut, herri honen ibilbidea ez dela gutako bakoitzarekin, ez gutako bakoitzak ordezkatzen duen alderdiarekin hasten ikusteko. Jarduera politikoa gaizki ikusita dago, eta horrek erakundeen izena ere narrazten du. Erakundeen papera aldarrikatzaren aldekoa naiz. Euskaldunok, gure identitatearen sostengu diren eskubide historikoak baldin baditugu, atzean defendatu dituzten erakundeak eta agintariak egon direlako da. Erakundeen papera eta defentsa aipatu dut, baina defentsaren gainetik errespetua dago, pertsonei eta erakundei errespetua. Defentsa borondate kontua da, jarrera aktiboa eskatzen du. Errespetuari ordea ezin zaio baldintzari jarri. Elkarri zor diogu. Eskerrik asko. Alkate orde anderea, herri nortasuna aipatu duzu eta gure eskubide historikoak. Eta erakundek eta herri ordezkariek egin duten defentsa. Defentsa esaten dugunean, zerbait defenditu beharra izaten denean, gauza bat gertatu ohi da aldez aurretik, erasoa. Erasoaren aurrean, atera behar izaten du herriak, erakunde eta agintarien bidez bere eskubideak defenditzera. Kasu horietako bat da, kontzertu ekonomikoa eta euskal sistema fiskala. Ahotsa altxa izanaren arrasto ugari dago Gipuzkoako Batzar Nagusietan, beste lurraldeetan eta Eusko Legebiltzarrean bezalaxe. Kontzertu ekonomikoaren defentsan. Izan ere, estatutuaren onartutako itun ekonomikoa eta euskal zerga arauak hasieratik jarri izan baitira auzitan Espainiako zenbait erkidegok epaitegitara jo ondoren. Kezkatzekoa da, eta sumintzekoa ere bai, gure eskubide politikoa, gure herriak geuk gobernatzeko eskubidea, behin eta berriz auzitan jartzen dutela ikustea. Batzar Nagusietako presidente izanik esan behar dut, errespetua zortzaiola euskal autogobernuari eta herritarren gehiengoak demokratikoki babestu eta onartzen duen erabaki politikoari, bai orain eta baita etorkizunean ere. Demokraziaren ariketa zorrotza da eta batzuetan oso zaila. Ez da libre edozer gauza, ez edonola jardutea. Urtea bete berria gara, 10. legealdia hasi genuela, eta denbora honetan Gipuzkoako gizartea neurtzen ariko da iaz aukeratu zuen herri ordezkaritzaren maila politikoa.
Bakoitzak egiten dituen aldarriak eta erabakiak bat datozen begiratuz. Neurgailuetako bat guztion gauza gobernatzeko ados jartzea da, eta horrekin batera kultura demokratikoa izatea. Alegia, kritikak kritika, salaketak salaketa eta desadostasunak desadostasun, gobernuaren eta oposizioaren arteko dinamikan gauza arrunta eta zilegia dena, hala ere beti zaindu behar dira hitzarekiko errespetua, elkarrekiko begirunea eta elkarrizketa, eraikitzailea eta akordiotara iristeko borondatea. Guztion onaren mesedetan, gehiengoaren agindua betez. Demokrazian ez dago onartzerik politika gogor eta erasokorra, lehiakidea suntsitzeko. Giza eskubideen urraketak eta zapelketak urtetan bizi ondoren, nekeza gerta daiteke kultura hori errotik ateratzea eta politika soilera aldatzea, baina ezinbestekoa da. Demokrazian ez du balio politika bortitzak, desarmatu beharra dago politika. Gogorkeriak kutsatutako politikak alderdien arteko elkarrizketa zaintzen du eta sinesgarritasuna kentzen dio jarduera politikoari. Bere biziko aldaketa da, mehatxurik eta izurik ez izatea. Iruditzen zait, oraingo erronkatako bat, hitzen mehatxua baztertzea dela. Mehatxu hitza edota irain hitza ezin direlako josi politikarekin. Gorabera, Gipuzkoan, Euskadin, bakea eraikitzen ari gara, pixkanaka. Bake politikoa, indarkeria eza baino gehiago dena, herri eskubideen ariketa, erabakitzeko eskubidea landu eta gauzatzea, herritarren gehiengoak babestua. Bake soziala, gizartean zuzentasuna eragingo duten politiken bidez. Beti egiten eta beti zerbait egiteko, eta beti erne beharrean aurkitzen direnak babestu eta gizarteratzeko politikak egiteko. Eraikitzeko borondatea jarri behar dugu Gipuzkoaren onerako, elkarrizketari bidea zabalduz eta Gipuzkoako gai handietan ados jartzeko onena emanez. Hori da benetako politika, eta eginkizun horretarako aukeratu gintuzten Gipuzkoarek. Gure herria maitatzea da gakoa, herriaren ordezkari duinak izanez. Beste urtebete daukagu datorren urteko osoko bilkura ibiltaria izan artean, sormena medio aukera politikoak egin bihurtzeko. Beraz da, goazen aurrera. Osoko bilkurako gai zerrendaren arabera, batzarkide talde guztiek aurkeztutako eskaeraren eztabaidari ekingo diogu. Talde txostengile bat eratzeko eskaera batzar nagusietako araudian aldaketak egiteko. Beraz, batzarkide taldeek beren jarrera azaltzeko txanda irikiko dugu, txikinetik handienera. Talde ezberdinen artean lotu dugun adostasunak erakusten du nahi denean aldela. Arauak ez direla aldaezinak eta herrien nahimen demokratikoaren bidez aldatu, berregin eta arau berriak sortu albaitira. Ponentzia honez horrela, hitz egiten ari gara ponentzia berri bat sortuko dugula zerbait garrantzitsua aldatzeko eta adostuta esan den bezala denon artean. Ponentzia honez horrela, Podemosek proposatu duen arautegiaren berregitetik dator. Hau, arautegia beraren arabera, plenotik pasader izanez kontuan hartua izateko. Behin eta berriro, izan digute aldaketa hauek adostasunean oinarritu behar zirela. Eta gu, hasieratik ados egon ginen horrekin. Botoen bidez, plenoan bertan lortu altzen adostasun baten bidez. Proposamen hauen aintzat hartzea ezen onartu aurrean plenoetan eta dena den lortu dugu orain bere fruituak ematea hasitako bide horretan. Date politikoarekin batzar irekiago eta gardenago batzuk lortuko ditugula. Prest gaude, talde guztiekin, nola ez, eztabaidatzeko nola hobetu gure parlamentua eta gure gizartea. Beraz, ausardia eztabaida horretan eta aprobatuko den ponentzia hau aurrean egitea eta suposatzea denon artean hitz egiten dugula eta denon artean adostasun gehiago lortzen ditugula. Mila esker guzti. Egunon guztioi, eta egunon baita ere bereziki kalean, alaitasunez, errespetuz, eta era baketsuan protestan ari diren hoiei ere. Naiz eta protesta hori errespetuzkoa izan, alaitasunez betea izan eta baketsua izan, hala ere atxilotu bat izan omen da.
eta uste dut ez dela hori biderik egokiena elkarlanean gauzak konpontzeko. Errespetua izan behar dugu baita protesta egiten dutenekin ere. Batez ere, era baketsuan egiten bada. Sentsazio bereziak sortzen dizkit gaurko osoko bilkura ibiltari honek. Antzeko egoerak bizi izan ditut lehenago ere. Hementxe bertan, egon ginen, orain dela 23 urte Azkoitian egin genuen azken osoko bilkura hartan. Euri asko egin du gure herrian ordutik ona. Baina lehorte garaiak ere ezagutu ditugu zoritxarrez. Bada ordea nabarmen aldatu den errealitate bat. Azpimarratu nahi dudan errealitatea eta balioan jarri nahi dudan errealitate pozgarria. Egun, 2016an, Gipuzkoako Batzar Nagusiak osatzen ditugun pertsonei erreparatu nahi diet. Zuei erreparatu nahi dizuet. 51 emakume eta gizon eta emakume, bereizketarik gabe, eguneroko jardunean Gipuzko ordezkatuz lanean ari garenak. Ordezkatuz eta orekatuz. Orekatuz diot. Lortu delako, ibilian, batzarkide jaun eta handeren arteko oreka. Gaur eta hemen, hau da, 2016an eta Azkoitian, 26 emakumezko eta 25 gizonezkok osatzen dugu Gipuzkoako ordezkaritza orekatua. Urte batzuk atzera begiratuko bagenu, hemen bertan ezin zen holako ordezkaritza orekaturik topatu. 1993ko osoko bilkura hartan, hemen Azkoitian bildu ginen batzarkiren artean, 7 bakarrik ziren emakumezkoak. 7 besterik ez. Beste guztiak, beste 94ak gizonezkoak ginen. Nabarmen aldatu da horretan behintzat emakumeen presentzia eta lan. Ongi etorria aldaketa. Eta aitortzen dizuet, bazegon aldaketaren behar galanta. Eta aldaketa hau bezalaxe, beste aldaketa asko ere egin beharrekoak direla iruditzen zaigu. Azken batean, bizitza aldaketa delako. Arazoak, egoerak, erronkak, etengabe aldatzen ari dira. Eta horiei erantzun berriak eman behar zaizkie. Zentzu honetan, iritsi zaigu Batzar Nagusi eta Araudian aldaketak egiteko garaia. Ez da izango araudia aldatzen den lehen aldia eta azkena ere ez. Legealdi gehienetan egin izan ohi dira araudi aldaketak. Eta horrek erakusten du, Batzar Nagusi hauek, beren akats, bertute, doai eta gabezia guztiekin, bizirik daudela. Bizirik gaudela. Denak edo gehienak ezagutzen duzuen kanta ekarri nahi dizuet gogora amaitu horretik. Horra, Xabier Bete kantari eta olerkari handiak zertzioen bere abesti ezagunetako batean. Gizonen lana jakintza dugu ezagutuz aldatzea. Naturarekin bat izan eta harremanetan sartzea. Eta indarrak ongi errotuz, gure sustraiak lurrari lotuz, bertatikan irautea. Ezaren gudaz baietza sortuz, ukazioa legetzat hartuz, beti aurrera joatea. Xabier Beteren hitzak guztiz errespetatuz, baina garai berrietara egokitzeko, lizentzia txiki bat hartuz eta 3 ideia azpimarratuz bukatu nahiko nuke. Xabier Betek
gizonen lana jakintza dugu, zioen. Nik gaur egun pertsonen lana jakintza dugu. Ezagutuz aldatzea, naturarekin bat izan eta harremanetan sartzea, eta indarrak ongi errotuz, gure sustraiak lurrari lotuz, bertatikan irautea. Ezaren gudaz baietza sortuz, ukazioa legetzat hartuz, beti aurrera joatea. 3 ideia azpimarratu nahi ditut. Pertsonen lana jakintza dugu. Pertsona guztiena, pertsonak dira gure oinarria. Naturarekin bat izanez. Ez ezagun ahaztu, naturaren zati garela. Geuk osatzen dugula ez ezagun ondatu. Naturarekin bat izanez. Eta ukazioa legetzat hartuz, beti aurrera joatea. Hala bere, eskerrik asko. Ez dut hitzaldi dotore bat botatzeko asmorik, baina bai ezateko ordezkatzen duten taldearen izenean, bai alkate ordeak, bai batzar nagusi hauetako presidenteak, ekitaldi honen sarreran bota dituzten hitzaldiak biak ere, ederrak iruditu zaizkigula. Eta bietan agertu dela denok ere oso kontutan hartu beharko genukeen kontzeptu bat errespetuarena. Badakit hitzak balio handia izaten dutela, edo ez, edo hitz guztiak egoten direla interpretaziora lotuak, baina erabiltzeaz aparte, hitzak erabiltzeaz aparte, saiatu beharko gineke baita ere denon artean, hitz horiei behar bezalako edukia adosten. Hori izan da, gaurko gaiaren ari lotuko natzaio, eta neko gai beharrezkoa dela izango nuke. Araudia beharrezkoa delako. Nire aurretik hitz egin dutenen artean entzun ditut beharrezkotasun eta egokitasun horretatik haratago dijoazten enfatizazioak. Gure ustetan, araudia tresna bat da, ezinbestekotzat segun tresna baldin eta batzarra osatzen dugun batzarkide guztiak gure egunerokotasunean herriarentzat onuragarria izango den lana txuku, ondo, eraginkor eta berme guztiekin egin behar baldin badugu. Egun indarren dagoen araudia batek aipatu du 85 urtean onartu zela usten dut, baina errezkeroztik behin eta berriz aldaketak izan ditu. Ezinbestean denborak aldatzen joaten dira, behar berriak sortzen dira edo antzematen dira, eta logika aplikatuz horrek eramaten gaitu guztiak ere araudia txukuntzera, egokitzera. Tresna hobetzera, azken finean. Ohiturazkoa izan da, legealdi bakoitzean, gaur berriz ere denon adostasunaren bitartez zabaltzen dugun talde txostengilea zabaltzia. Eta ez da ezerre ezoikoa, baizegan eta alderantziz, oso ohikoa. Eta momentu honetan gainera esango nuke, joan segun urtebete honetan, ezagutu ditugula, aipatuak izan dira hainbat ekimen araudia aldatzeko, zilegitasun oso eginiko ekimenak eta proposamenak jakina da, baina bai nola esango nuke alde bakarreko edo izan diren ekimenak. Eta normalean, orain honetan egingo dugun bezala, talde txostengilea zabalduko dugu denon adostasunarekin, eta hortan bakoitzak bere ikuspegia, bere iritzia, bere aldaketa nahia, proposamena adierazle izango du, eta denon artean adostasunak lortzeko saiakera baten bitartez, araudi hori moldatu. Aipatu dituzte baita eta azpimarratu nahiko dituzte azkenengo urte hauetan izan ditugun aldaketa digarrienak edo garrantzizkoenak behar bada. Azken izan dira, amatasun eta aitatasun baimenak arautzen dituenak, edo baita adopzioen baimenak ere arautzen dituenak. Azken finean, honekin esan nahi detena da araudi hori badela dokumentu bizia, eta gizartearen bilakaerari egokitzen zaiona. Eta antzeman ditugu dagoeneko gu geuk zenbait alor non egokitzapen bat behar den, eta saiatuko gara antzemandako horiek azaltzen,
eta horien inguruan adostasunak lortzen. Adibide bat jartzeagatik. Badaukagu foru arau bat, gardentasunari eta informazio publikoari buruzko foru arau bat. Foru arau horrek agintzen duena da, foru gobernuak txosten bat egin beharra daukala foru arau horren aplikazioaren inguruan. Aurreko agintaldian etzen egin, aurtengo honetan egin da, baina txostena egin eta gero, ez algenuke gure batzarkideok txosten horren hausnarketa, eztabaida eta jarraipena egin behar. Hala agintzen du foru arauak, aldiz, gure barne araudiak ez du prozedura hori arautzen. Beraz, hori izan daiteke lan egiteko ildoren bat, edo baita beste bat ere, foru arau bat onartzen den bakoitzean, aldundiak ebaluazio txostena egiten du. Ebaluazio txosten hori pasatzen zaigu batzar nagusietara. Guk, geure lana ondo egingo bagenu, aztertu beharko genuke ebaluazio txosten hori eta proposamenak aurkeztu, hobetzeko eta antzemandako gabeziak konpontzeko. Baina, gure barne arauak ez du horretarako biderik eskaintzen momentu honetan. Beraz, bi horiek izan daitezke lanerako bideak, beste batzuk ere aipatuak izan dira, espero detena da emankorra izango dela orain hasten dugun bidea. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Arrizabalaga Anderea. Eztabaidarekin amaituta bozketari ekingo diogu. Talde txostengiria sortzearen aldeko bozkak, beraz. Bistak laguntzen ditu honetan, hau batez onartua izan da inolako dudarik gabe. Bigarren puntua, 2017ko uztailaren 2ko datorren osoko batzar ibiltariak egingo den lekua finkatzea. Datorren urteko hitzordua oinatin izango dugu uztailaren 2an, eta honen bestez agur eta urte politikoa hasi bitartean uda ona izan dezagula guztiok. Honekin amaitzen dugu gaurko osoko bilkura.